Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, Goiuri Mai, egunon, zer modu zaudete? Egunon, Inigo, ondo baina galdera askorekin. Egunon ekipo, hori da, zalantza asko ditugu. Zer esan nahi duzu, Ikusten, Inigo, hori ere galdera bat da. Aztuta nuen osteguna zela eta Mai datorrenean irratsaioa laugarren dimentsiora joan daitekela. Baina zenolako zalantzak eta galderak dira hoiek? Zalantza existenziala. Eta galdera garrantzitsuak, adibidez, zer esango dute gaur gure gonbidatuek? Galdera ona, Goiuri, edo zer esango duzu bi ordu hauetan? Edo nik? Edo nola hitz egingo du Inigok? Edo nola hitz egin zuen Zaratrustrak? Erantzuna nahi duzue? Horrela hitz egin zuen Zaratustra, also sprach Zaratrusta. Richard Strauss, konposatzaile alemaniarrak idatzi zuen olerki sinfonikoa da. Friedrich Nietzsche, filosofo eta idazle alemaniarraren izen bereko liburuan oinarrituta. Bai, eta Stanley Kubrick zine zuzendari estatubatuarrak olerki sinfoniko honen hasiera hartu zuen 2001 espazioan Odisea bat izeneko bere pelikulan sarrerako soinu bandaren zati izateko. Bai, baino hemen galdera nagusia hau da, zergatik ari gara sinfonia eta film batez hitz egiten garrantzitsuena Richard Strauss bada? Hori egia da. 1874an jaio zen Muniken Richard George Strauss musikari eta konposatzaile. Richard Straussek Gustav Mahlerrekin batera Richard Wagnerren ondorengo erromantzismo alemaniarraren loraldi berantiar apartekoa irudikatzen du. Non orkestrazioaren garapen landu eta konplexua estilo harmoniko aurreratu batekin kombinatzen den. Baina hemen beste galdera bat sortzen da. Ze gertatuko zen alemana izan beharrean frantsesa izan balitz? Espazioko Odisea bat ere konposatuko zuen? Oso interesgarria Mai, uste dut frantsesa balitz bere Odisea itsasoaren ondoraino joango zela eta bere itsasontzia Kalipso izango zela. Kalipso izeneko itsasontzia erabili zuen ia 50 urtez Jacques Cousteauk batez ere itsasoan eta uretan bizi diren animaliak aztertzeko. Horrez gain, Cousteau itsas kutsaduraren aurkako lehenengo ekintzailetako bat ere izan zen. Eta hemen berriro ere zalantzak sortzen zaizkigu. Zergatik ari gara itsasontzi bati, itsasoko bizitzari eta kutsadurari buruz hitz egiten, garrantzitsuena Cousteau denean. Eta berriro ere egia da, Jacques Cousteau 1910ean jaio zen Okzitaniako herri batean San André de Bussac de Cubza barkatu. Zalantzasko bai, baino zalantzarik gabe, uste dut Cousteau dela garrantzitsuena. 115 dokumental filmatu zituen, 3 Oscar irabazi zituen, dozenaka espezie berri aurkitu zituen, eskafandra autonomo modernoa asmatu zuen, ingurumenaren defendatzaile eta zaindari handia izan zen. Jarraitzan nahi alduzu? Lasai, uste dut argi dagoela zer gertatuko litzatekeen alemana izan beharrean frantsesa izan balitz. Baina findu ditzagun galderak pixka bat gehiago. Cousteau jaio zen herria Bordeletik gertu dago, baina zer gertatuko zen Bordeletik 30 kilometro hurbilago jaio izan balitz? Ona, seguruenik bera ere aktivista izango zela, baina landa eremu batean jaioko zen eta McDonald's bat suntsitzera joango zen bere traktorrerekin. Eta bere izena Jose Bobe izango litzake, desobedientzia.
1953an jaio zen Talentzen bordeletik gertu. Globalizazio alternatiboaren aldeko munduko pertsonaia ospetsuenetakoa da. Frantziako nekazari sindikalismoan hasita desobedientzia zibileko ekimenei esker lortu du ospea. Bati bat janari lasterraren azkarraren kontrakoak kontra egindakoei esker, McDonald's oso buruan izan da. Nekazal politika alternatiboaren bila tokian tokiko nekazari txikien defentsan atera da beti. Nazioarteko salerosketen aldaketen aurrean aulagoa baita. Atak mugimenduaren fundatzailea ere bada. Eta Jose Bobek galdera asko eraman zituen Europako Parlamentura 2009an Europe Ecologie Les Verts alderdiko eurodiputatu hautatu ondoren. Aitortu behar dizuet, zalantzak izaten hasi naizela, galderekiko interesa nolabait pizten ari zaidala. Ikusten, jakin nahi duzu adibidez, ze gertatuko zen estatu batu edo jaio izan balitz, edo emakumea balitz? Edo... Amerikako estatu batuetako ordezkarien ganberako hautatutako lehen emakumea, kongresuko lehen emakumea, eta lehen mundu gerraren aurka bozkatu zuen 50 legegiletatik bakarra izan zen. Jarraitzen nahi duzue? Argi daukat norden, estatu batuetako emakume jaio izan balitz, Janet Rankin izango litzateke bere izena, ezta? Beira, ez esan zuen emakumea, Janet Rankin. Though it seems so long ago, I won't forget the day Jeanette said no. The bands play on as the centrified. 1880an jaio zen Janet Pickering Rankin Montanan. Ameriketako estatu batuetako ordezkarien ganberako hautatutako lehen emakumea eta kongresuko lehen emakumea izateaz gain, Janetek bizitza luzea izan zuen gizarte langile, aktivista eta bakezale gisa. Amerikako estatu batuetako kongresuan Janet izan zen gerran sartzearen aurka bozkatu zuen emakume bakarra eta bi aldiz egin zuen hori, lehen mundu gerran eta bigarrenean ere bai. Hauek izan ziren 1917an lehen mundu gerran sartzeko bozketaren aurretik emandako hitzak. Nire herrialdearekin egon nahi dut, baina ezin dut gerraren alde bozkatu. Nire botoa ez da. Eta horrela adierazi zuen 1951an. Emakume gisa ezin naiz gerrara joan, eta inor bidaltzeari uko egiten diot. Nire botoa ez da. Zalantza guzti honek mendekotasuna sortzen du, zer gertatuko litzateke emakume hori Euskal Herrian jaio izan balitz? Aitzindari izango litzakela. Bai, ziurrenik Zaldibarren jaioko zen eta arte eszenikoen pertsonaia garrantzitsua izango zen. Noski, eta berizena Felisa Areito aurtena izango litzateke, ezta? Felisa Areito aurtena González de Txabarri 1904an jaio zen Zaldibarren, Goierri auzoko goiko etxea baserrian hain justu. Felisa antzerkizalea zen eta gaztea zela Ramon Laborda Donostiar tenoreak sortutako Pospolina aurtaldeko partaidea izan zen. Aurrerago Toribio Altzagak zuzentzen zuen Euskal Etxeko antzerkian ibili izan, gerora Donostiako udalaren ekimenez deklamazio eskola gisa Euskal Hiztundea izena hartuko zuena. Altzagaren eskutik taularatuko zen Felisa estreineko aldiz, 14 urteko neskatua zela, 1920 urtea zen. Pierre Lotinen Ramuntxo lanarekin arrakasta handia lortu zuen. Antzezle ibilbidean zehar Gregorio Beorlegi, Jose Egileor, Antonio Etxeberria edota Donato Uartetxea taldekide izango zituen. Elkarrekin Shakespearen Macbeth eta Molière Laber antzestuko zuten hainbat bider. Herrietako festetara joaten ziren emanaldiak egitera Bergara, Oñati, Arrasate, Eibar, beti arrakastatxua. Eta diote antzerkiko lagunek Maria Guerrero deitzen ziotela aktore ona zelako. Estali dugu egia dena sinetxi arte geure bizitzaien antzerkia guztiz lokartuta gaude. Galderak zein liragarria den galderen mundua. Badakizue, ies egin nahi duen norbaitek bere buruari galdera asko egingote lizkioken galdetzen diot nik nire buruari. Zalantzari gabe, Frank Morrisek eta Clarence eta John Anglin anaiek galdera asko egin zizkioten beren buruari ies egin aurretik. Egia, 1962an, egun honetan Alcatraz espetxetik preso hauen iesaldi historikoa gertatu zen. Pentsa ezazu zenbat galdera eta erantzun behar diren egunero ziega hormako barrak kendu eta berriro jartzeko, manikiak egiteko zaindariak lo daudela pentsarazteko. Edo aireztapen odiak ikertzeko, itxasgarrizko euri jakazatiak erabiliz puzgarri bat egiteko, akordeoi baten auspoarekin ontzia puzteko sistema bat asmatzeko. Orain ulertzen du zergatik itxi zuten Alcatraz ies egin eta urte betera. Out
Alcatraz. We don't need that plastic jazz. Give us the island the way it was when the Indians had their day. Who needs an Astrodome in San Francisco Bay? Sad rock, cruel wrong to the souls of men. Must it be a painted god from the 5 and 10? Miserable. Beraz, Alcatrazetik ies egiteko itsasargizko eurilaka zatiekin egindako ontzia akordeoi baten auspoarekin poztu zuten. Akordeoi bat kartzelan edukitza erantzunen itsasoa izan behar da. Akaso artea betidanik bizi izan da galderen eta erantzunen arteko espazio imaginario horretan, batez ere musika. Beraz, galderen eta erantzunen artean sortzen diren olatuen gainean ibiltzeko musikari bikain bati buruz hitz egin dezagun. A ber, surfa eta musika, Beach Boys taldeko sortzaile bakarrik izan daiteke. Mr. Brian Wilson! Come on a safari with me. Come on a safari with me. Early in the morning we'll be starting out. Some honeys will be coming along. Urte beti igarota Brian Wilson Beach Boys taldeko sortzaile hiltzenetik. Brian abestien egilea, abeslaria, ekoizlea, basuaren jotzailea, teklatuaren jotzailea eta taldeko burua izan zen. Bueno, uste dut ziurtasunen unea iritsi dela, ezta? Ziur nago gorko gonbidatuak nortzuk diren badakizuela. Noski, seguro, Eneko Mundarain eta Urtzi Gorostiaga etorriko direla. Atango Gentil Baratza elkarteak aurtengo mitoaldiaren ediziorako programa osoa prestatu dut dagoeneko eta aurkeztuko digute. Eta seguro pelilekuan aurrepelera iritsiko dela eta bertatik kontatuko digula Euskaltzaleon martxari buruz jakin beharrezko guztia. Eta ziur zinemaldia zarituko garela. Gaurte ikasita 100 egun falta dira Donostiako zinema jaialdiari hasiera emateko. Aizue, azken galdera bat egin dezaket? Noski! Hasiko gara edo zer? Ez kezkatu zalantza ekaitz bat baduzu buruan. Galdera ikurra ezagutzaren aterki bat da. Egunon ez ezagunaren surflario kekainak 11 ditu gaur, eta osteguna da ongitorri guztioi, bigarren kafera, naiz Entzuleok, zuekin Mai Gorostiaga Pozo, egunon? Egunon, surflariok! Surfean arituta, seguraski berauna bihurrituko lukeen emakumea, Noa Gaztainaga Oiarbide, egunon? Egunon! Surfa egitera joan eta albo batetik erdi iskutuan begira eta distantzia batera mantenduko litzatekeena Eneko Iturbe eta Mendi, egunon? Egunon. Eta pinta dauka kiroletan trebea izan eta lehenengo latuan ja zutitu eta zerbait egitea lortuko lukena taula gainean Xabi Arrieta González, egunon? Egunon. Goiurik kortxopana maitatuko luke. Zer da kortxopana? Ikasteko prozesuko pauso natural bat. Vale. Ezkorrik eta presaka gauzak eginez. Lasai, ikasteko lehenengo horrela eta gero horrela. Piraguan bezala goiuri. Bai, nik nahiago padel surfa. Ja, padel surfa da pixkat kortxopana. Bai. Hori. Goiuri zeizaran, egunon? Ez que kortxopanak irain bat ematen du. Ez, baula itzen zaio, surf munduan. Eona isili, kortxopan! Hizketan ari zeizuen kortxopana, Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1203 du, goizak 10 eta 24 minutu izango ditu 20 segundu barru, ekainak 11 eta gu hemen 6 urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan. Eta xoabi eta goxo abiatuko dugu gaurkoa. Thank you. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117
windows closed, cinder and smoke. The snake in the bay. Giro goxo honekin abiatuko dugu gaurkoa. Giro ere horrelaxe dago. Zesuma xamar. Bai eta ez. Fresko eta eraberean ez otzeegi, euski aterako te den esperantza eta euri egingo te duen arriskua. Zalantzaz betea, eguna. Mai Gorostiaga, zina zure maite duta. Zalantzaz beteko eguna, alaxe da. Kaldera maite ditut. Ze polita be koreografia, zein artean, gusta ez zaite movida hori. Gaur bereziki ondo atera da gainera, Bai. Beti ateratzen da ondo. A ber, zuk altxaulki hori, Liliputin xalakoa, badirudi enekok metro eta 37 neurtzen duela. Gutxi gora bera, bai. Zi, hor zuloan sartuta. Bueno, hau da nire maite duta. Goatzen zarete, uste dut urtarrian bota dute maite dut eza, Gabonetan jo nintzelako Bilboko Arriaga arektora ikuskizun bat ikustera, eslaba paiazoa eta ni palkoan nengoen, eta goitikan ikusten nuen butaka patioan jende pilo bat mobilarekin. Jende pilo bat mugikorrarekin, baino, ez argazki kateatzen, baizik ez da hor txateatzen, edo euskalo zerbait bilatzen, eta, bueno, maite du zer, eza galanta bota nuen urtarrian. Gaur nator maite duta guztiz kontrakoarekin. Iganden egon nintzen Soriako herri txiki batean, Martialai, txikia, uste dut 30 izan lehitu besteik ez, eta horko tabernan zegoen kontzertu bat, Kardelina, kantautore Soriana, nik asko maite dut Kardelina, eta sorpresaz jo nintzen ikustea. Han bildu ginen, ezakit, 80 lagun batola, 100 gehienez, terraza polit bat, belardi bat, kontzertua orduta laurdenola, eta ninengoen atzeko txoko batean, belardin, beraz, publiko osoan nire aurrean zegoen, guztia ikusten nuen. Etzan atera ez da mobil bat kontzertu osoan, ez da bat, ez argazkik atatzeko, ez deitzeko, eta ez ezertako. Eta ni flipatzen denok gozatzen musikarekin, herri txiki batean, terraza paradiso bat bezalakoa, hor denok sartuta kontzertuan, oso intimoa, oso polita, eta bai bukaeran, txaloketa gero eta bisak eta gero eta hori, bai ikustezan, porque nire buruan zatzen igual koberturarik ez dau. Baina ez zala asunto hori. Zala kontzertua bukaeran errespetuz, hasi ziren ateratzen, mezuak behidatzen, edo insta, edo euskalo zergatik, ez? Bai, maite dut izugarri horrelako errespetua dagoenean artistekin. Eta batez ere, hori, herri txiki batean, 30 izalitu herri txiki baten, zer errespetu zoragarria artista batentzat, eta hoxe, utzi ordu terdi sakelako telefonoa hor gordeta, eta gero erabiliko duzu, gora kultura errespetuz. Gure txatean ari dire, egunon, gaur denak jertxeekin, kamisetak nun daude, orain iritsi dira hemen ekipo gaztea eta beste gauza bada. Nire maite duta da horrekoan antzerkiko azken klasean aritu ginela. Eta irratian bezala, irratxoio bat egin genuen, ni aurkezle, laister ataun irratian entzungo da, azkena eta adi urrengo urten saio berria dator sareetara. Dantza egia da gaur, merezi dugula 100 oso txukune joan da. Bueno, noa kamiseta urdina, horrela bai, iroltzaie etorri da noa. Egunon presiosos dio dita brokosek, eneko kamiseta ederra hori, bai badauka bere puntua, bai, nintzen fijatu. Pixkat kao, Liliputien sexeri denez, dago pixka makurtuta, bizkarra doblatuta, ez daukan tripa atera eta gozi egiten zaio, gizajoari hor, ematen du, klines erabili bat hor lurrean bota, eta jarri eitente izona, jarri eitente. Bai. Kamiseta ederra da, bai. Bai, eta ez dakit non neozi non, egia esaten nahi baldin mazue. Baina, kamisetan agertzen dira, dantzan, Joker, bere eskaileretako estena mitiko horretan, eta bere ondoan, Mia Wallace Pulp Fictionen, hor egiten duen dantza hori, biak batera dantzan agertzen dira. Kamiseta kultureta, ojo, ez da edonolago kamiseta, Xabi, zu animatzen altzara erreportaira ere. Gero kontatu harko dugu zer den hori. Behin padel surfe egin nuen nik, ez abiltzate. Nere kuadriako bat padel surfe irakaslea dago, Juri nahi bali madezu. Gustatzen zait, Ez dut askotan egin, baina gustatzen zait. Hemen diote. Ana Taundarrak, ikusi dituzte pasatzen, norbaitek ikusi ditu. Zelako ederra mai, aizue maite dut egin jarraituko dugu, eta noa Gaztainaga zuri dagokizu maite duta kontatzea. Nire maite duta da, maite dutela pilo bat etxen bakarrik jotean, nire gurasokin super gustoa bizi naiz, noski. Baina, 4 urte unibertsitatein, etxetik kanpo bizi ondoren falta motatzet, nolabait beste ikasle batzukin bizitzea ez. Eta nire eran egin, Erasmusen daunetik nire guraso joera asko ukatezakitze kanpon afaltzeko askotan edo kontzertutara juteko.
Eta orduan egia azken aldin bastante tokatu zaitela etxe bakarrik egotea, atzo adibidez nire lagunekin etxea bueltan joan, eta aparten ikusi genuen nire eta ez bat, bi bizikletakin geisten kalea eta esan zerraroa, ez? Eta esan ditziten nire lagunak, igual etxen bakarri zaude, eta esan nien, bai, etxen bakarri nahon. Eta nire lagunak orduan etxe etorri zian afaltzea, eta sentitzen ere burrosa ongatik, baina asko esperoet gehiotan itea hoi. Gauza hona nik aitortzen dute aspaldia bakarri bizina izela, baina ulertzen dizudala. Zo lagun bati esan nion, gero kontatu dut, arraunean ibili nintzen, eta hauta beste, eta lehenengo aldiz, eta zerbezatxo bat hartu, eta oain etxera joan da, gau giroa dago eta bokaile bat jango dut, eta oain etxea juteko gogorik ez, da beak esaten zidan, ez dakizu zer den gurasoekin bizitzea, eta otea desiatzen etxea zuretzako bakarrik eukitzea. Bai, norberak nahi du ez duena, eta hori gure gaitzen. Gero egia da, etxea iritsi eta zuraman lentejako rotea etxoiten. Gozea pizu zair eta goizeko 10 erdiak dira. Baina goizeko 10 erditan lenteja batzuk? Nik arazorik ez. Ez, Eta goizeko 5 parrandatik bueltan lenteja batzuk ere, kategoria. Bai. Zein da zure maite dutaneko? Bira, nire maite duta da, nik dakidanean sekretu bat, eta besteak ez dakienean sekretu hori. Adibidez, gertatu zait, bazte buru honetan, lagun batek sekretu bat esan dit, eta nik esan ze sekretua. Eta... ze sekretu ona. Bai. Eta geho, karo... Barkatu, baina sekretua esan diozu? Zein? Berari esan diote. Ez nik esan dut, sekretu ona. Ados. Esan sekretua. Ados, uste nuen kontatu dintzen nula. Sekretuak kontatzen baduzu, ez da sekretua. Hola, 5 kiloko sekretua. Nio, berez, barkatu, Sekretua da. Nio, berez, sekretua beraz, behin bakarrik konta daiteke. Ez? Sekretuaren jabeak kontatzen badio mairi, mai sekretu bat kontatu behar dizut, sekretu hori da, sekretu maik gordetzen duen bitartean. Ja mai etortzen badago Juri, sekretu bat kontatu behar dizut, ezin diozu inorri kontatu, ja elitzateke sekretu galdetzen ari naiz, txuen pixkat. Hain naiz planteatzen gure zalantza filosofiko existentzialaren oinarriak. Bueno, baina nik ez dut sekretuik esan. Ez, nik ez dut esan zuk esan dezunik. Zuri kontatu dizuna sekretuaren jabea zan, edo bitartekari bat, jabea. Zuk inorri ez duzu kontatu. Ez. Nire ustez, hor dago sekretua, baina Goiuriren ustez ez. Nireko kontali ezaguke guri. Ez antenan noski. Ezin digu kontatu. Gauza bat da, zer den sekretu bat, eta beste gauza bat da, konta dezaken ala, ez? Enekok ezin du kontatu. Nik esan nahi nuena da, enekok kontatzen badio norari sekretu... Nora esan dut? Bai, noa. Wow. Noa oa. Bai, barkatu noa. Noa oa, Goiuri, zer dun? Bigaia pentsatzen, eneko lagun bat, gaura. Kontatzen badio, noari, eta noak sekretua mantentzen badu, naiz eta 3 pertsonek jakin, jarraitzen du sekretu izaten. Baina agian muga bat jarri bertzaio. Muga jarri bertzaio. Nire sekretua kontatzeko behar txutxumutxeroa asetzen den momentuan, ezta? Ez, baina zuk... Zazpi pertsona. Imaginatu, Joseba Sarrionandia, Kuban bizi zen. Eta... Barkatu, Joseba Sarrionandia Kuban bizi zela eta nola bizi zen zekien Euskal Herria osoak. Ez dut bukatu. Barkatu. Ez dut... Barkatu baitia, txitsua, kortxopan! polilla, iguaja, lista. Ez dut bukatu. Joseba Sarrionandia Kuban bizi zen eta Euskal Herrira hueltatzekoa zen, eta ixa kopurudun talde batek bazekien hori. Eta hori sekretu bat zen. Illuminatiak. Naiz eta, ez dakit zenbat pertsonek zekiten, baina bazegoen pertsona talde bat bazekiena Joseba Kubatik etortzekoa zela. Eta hori sekretu bat zen. Bai, eta adibidez, jatetxe askotan bigarren platera moduan daukate sekretu, eta deno dakigu zer dan. Hostia puta. Jaungoikoa etor bedi ona, aita santua eta eraman beza, mai errezatzera edo. Nere maite duta hori. Itzul gaitezen maite dutera. Baina zuri gustatzen zaizu, jakita beste pertsonak ez dakiela. Ematen dizu, botere gozea da hori. Ja, eske nik botera, nik konturatzen zeatenako, Goiuri, Bai, hemen aulkia mugitzen hasi da. Piribin, papapam, eta gu ez gaude, eta eneko dago. Ni bakarrekan esango dut jendiak kontu zibiltzeko nire ingurun. Ez, baina esan nahi nuna. Sekretu horrekin lotuta,
nire gustatzen zaidana da, nik sekretu hori jakitea eta gian nago beste 3. pertsona batekin hitz egiten, eta justo lehen sekretua kontatu didan pertsona horretaz hitz egiten dit, bai, aurrekoan, ez dakiz egin zuen, eta nik barrutik pentsatzen dut, sekretua dakit. Eta horra, Berea. antzerki egiteko unea, ez? Bai, esan diate, ez dakit. Ez, nik ez dut esaten, bai, esan diate, ez, nik ez dut ezer esaten, nik sekretua bakarrik dakit. Ze bihurria zean eneko. Ez, bihurria ez. Bihurria, bai, Ni naiz. bihurria da hitza. Ez, Bihurria da. Enuk esango, bihurria denik hitza. Agian Gaiztoa? esango nuke, ez. Badaki izkidala nire fitxak nola erabiligu. Xake Ez dakit. jokalari bana, Orduan, beraz. fiatu gaitezke ez dutaz, sekretua kontatzeko. Bai. Bai. Berak nahi duena da, sekretua jakin, eta jakitera gaina, Hori da. besteok ez dakizuela. Hori da. Sekretu hori, baina, bueno, bai. Nik ez daukaten garbi, baina maite duten tarteaten egin behar dugu, ze salto egin behar dugu, ez dakit, Baxen Aparroko errepidetara esango nuke, Urepelera bidean delako Pellilekuna lankidea. Pellilekuna, egunon? Bai, kaixo, egunon, Inigo, egunon, zama duzabete. Ondo gabiltza hemen, eztabaidatzen sekretu bat zer den eta zer ez den sekretu. Adibidez, Pellilekuna Urepelera bidean zela, gutxi batzuk genekien. Eta hori sekretua zen. Baina eten sekretu bat. Ah, ados. Gehiago ezkenekien, orainik ezkenuelako kontatu. Ari gara kontatzen, hemen ez Informazio zegoen. falta. Hori da. Hori Zen, da. informazio Horretarako. mugatu bat. Hori da, horretarako dugu konexio hau eta esango dugu badela garaia. Bueno, eta honeko ekimenaren antolatzaiek publiko egin zuten Gazte Euskaltzalen sareak martxa egingo zuela eta horretara bidean nago. Hain zuzen autobus hartu dugu Donostian goiz honetan eta Urepelen bertan irtengo den martxara goaz, 11 kaldera alduko gera, egun honetan baigorri utzi eta ja dagoeneko aldudeko baiaran sartu berri gara, eta esan beharra dena da, denok badakigun larun bat honetan burutuko den Euskaltzalen martxaren atariko, gaur abiatuko dela Gazte Euskaltzalen sareak antolatu duen Urepele eta Iruña arteko martxa, zazki 3 eguneko etapa izango da, eta gaurkoan harrera eta irtera eguna izango da, 11:30 Urepeleko herrian, horre izango da harrera, bertatikan goruntz joko dugu, Horreagak aldera, eta bertatikan arratsalde partean, 7:30 aldera Auritzera heltzeko. Aizu, nolabait martxaren mugarria, Pelli, Iruñan izango da, ekainaren 13an, larun bat honetan, baina ara izango den bideo horretan nolabait, aldarrikapen hau, mobilizazio masibo hau, indartu, doitu eta osatu egin nahi da, eta zuk bideo hori, bideo horren, bide lagun edo ere izango zara, gaurtik igandera aruntzazoaz beraz. Hori da, bai, eta gainera, berez, Euskalgintzaren Kontseiluak mobilizazioa deitu zuenen, eta mobilizazioari ere martxa deitu zionean, 3 zutabe izango zirela iragarri zituenean, zen atentzioa deitu zuen mobilizazio bat, baina horre. Badirudi galtzen ari garela Pelli, aldudeko baiara ederra da oso, ez dakite, ziur entzule guztien artean badirela batzuk aldudeko baiara ezagutzen ez dutenak, baina gonbidapenare bota behar dizuegu baiar hori behar bezala gozatzeko. Aipatu du Pellik, baigorrin dela, nolabait izpegi alde batean utzi hori izango litzateke, errepidaren orantzan eskuinetara geratuko litzateken mendia edo, Donibane Garazi ezkerretara, eta han baiaran barrena sartuta, banka, aldude, Urepel, oso lurralde ederretan murgiltzen zara, baina kobertura estaldura pixka bat justuagokoa da, eta tira, saiatuko gara segituan Pellilekunarekin konexio hau berreskuratzen, baina esandakoa, estaldurak arazoak proposatu dizkigu. Hainbat aldarrikapen egin ditu Euskaltzaleon martxak eta martxa hau deitu duten eragileek, eta tartean ofizialtasun osoa jauzia hizkuntza politiketan eta Euskaltzaletasuna. Eta nolabait zutabe bakoitzak, martxa horretan izango diren 3 zutabeetako bakoitzak, pizkundi hortarako ezinbestekoak diren 3 oinarri edo ordezkatuko dituzte. 3 oinarritako bana, esan da bezala, zutabe batek ordezkatuko luke ofizialtasun osoa, besteak jauzia hizkuntza politiketan, eta azkenekoz Euskal zaletasuna. Uzuet Pellilekunarekin berreskuratu dugula konexioa. Pelli, egunon?
Bai, egunon, orain bai, badirudi arazak dauzkola hemen errepidean, errobi baiaren paretikoaz eta zuloan, eta ez dakit osongi entzuten den, edo, irtoi ondo entzuten zaituz. Entzuten zaitu zoragarri, momentu batean moztu eginda, eta ari nintzen aipatzen, errobi ondoko baiara hori ez, banka aldude urepel, bai gorriatzean usten ari zareten horretan, ze errepide eta ze baiara, ze inguru ederra den, handik dabilena, baina eraberean esan beharra dugu, estaldura hainainona ere, ez dela tarteka, eta horrekin bizi beharko dugu horrengo minutu betan. Ari zinen aipatzen bideo hori egingo duzula, nik aipatzen nuen 3 zutabe badirela, Pelli, eta zutabe bakoitzak nolabait aldarrikatzen ari garen, pizkunde hortarako oinarritako bana ordezkatuko duela. Badagoela nolabait, ardura horiek banatu eta Iruñan bat egin dezaten nolabait autu bat egin dela. Bai, horixe bera, eta gainera, aipatzen bilena zen, hemen, Euskatzen Esariak antolaturiko martxan, segurazki hemengo askok dutela ezagutuko, eta ni neuk ere ez dut bizi garaile batean egiten ziren gilen martxa, edo zabain. Berriz ere ari gara galtzen Pelli leku ona. Uste dut utzi beharko dugula Pelli bere bidea egiten, iristen behar bezala urepelera, eta behinean dagoela, eta kokatuta dagoela saioaren amaieran hori zen asmoa, lasaiago aztertzea. Euskal Zaleon martxa honek eskaintzeko duena. Pelli lekuona agortu egingo dugu esan da bezala, kostatzen ari zaigu eta bera entzutea, Pelli, eta gerora saioaren amaieran, eta behin urepelen kokatuta zaudela, lasaiago egingo dugu itzordua. Oso ondo, egingo. Eskerrik asko eta bidaia gozatu ederra da, eta Pelli lekuona urepelera bidean, esan da bezala estaldura horre dantzan, aipatu dugu errobi ibaia, oraintxe, dena ondo esaten hasita errobi ibaia alde batera geratzen ari da, eta urepele ibaian barrena doa errepidea, gero, errobi ibaiari urak ematen dizkion ibaia, baina errobi, etorri, Donibane Garazi gainetik dator, esteren zubiko arroian barrena, eta oso espazio ederretan, egunen batean, bigarren kafekoak piraguan ibiltzera itxasora beharrean, xoabe, igual esteren zubiko kainoira joan beharko dugu, Xabi? Ez da plantxarra, Ez da plantxarra. Xabi animatu egiten da, gero, ito edo ez beste kontu bat izango da. Eneko bere maiteutarekin ari zen, eta hemen ari ginen, nolabait, sekretuaren giroan. Bide batez, Julen Goikoetxea Orbegozok mai txalotu egin du. Zure txistea. Betiko, eske Julen eta bio daukagu mora oso. Ondo Gorostiaga, eskerrik asko dio. Mila esker zuri, Julen. Maite duten tarte honekin aurrera eginda, zera, Xabi, zure maite duten entzun beharko dugu? Bai, dik permiso eskatukoet, gaur FIFA jarriko naiz. Ara? Gutxitan jartzen naiz. Munduko kopaz hitz egin behar diguzu? Bai, gaur hasten da etapa bat, non edozein partidak balio dizuen. Edozein? Edozein. Haiti... Bai. Igual diola. Komoros. Bai, ez dakit Komoroseko selekzioak parte hartzen duen, baina... Baina bai. Bai. Horietako zara. Baina gainera, Zimbabue, Vietnam. Baina aurten ordutegiekin nahiko kaskarrez, ze aurten Mexiko, Kanada eta Estatu Batuek hartu dituzte... Goizean alda ikusi. Bueno, goizean ez. Baina, txain, adibidez, goizeko 3etan ez nahi egongo zara partida bat ikusten? Urrengo egunean. Baina orduan, urrengo egunen emaitzaia... Ez da sartu behar, mogian. Sekretua, berriro ere hemen, sekretuen gaia. Bueno, gozatu fifetasuna. Osteguna, Tolosan pintxopotea, bederatzen da partidua. Abisua pasako etxean, ez detela afalduko. Eta hemen abisua pasadezu... Eta horrek izan nahi du, kalean ikusiko duzula? Bai, lagunekin, plana... Gainera... Norbaitek proposatu du. Gainera bihar The Original bigarren kafea gaude. Segure pioloak bihar ez daude. Ez daude? Ze ba? Bihar ez daude, baten graduazioa dela beste ostiraletan ez dagoela eta Xabik jai eskatu zuen? Ez eskatu. Xabik, ari nintzen? Kriston kablea botatzen? Den aurreraka. Barkatu, lehenengo notizia daukat, honek... Ni de cara. Gaur goizean aritu gara hemen izketan. Bai, egia. Xabi aritu esaten, niri gaur gustatuko litzaidak parranda egite, baina ezingo dut, bihar lanera etorri behar dut. Alperrizko marra. Ez dakit zer, eta nik esan dut, botako diote esku bat, muti honi. Alar eskertzen da, Baina, ikusten den, nola eskertzen dezun. Egit kable bat edo esku bat botatzeren artean, zin guztu zaian gutxiago. Baina, lagundu egin. Lagundu egin nahi zen, hori bai. Noa, bihar ez zaude beraz.
Baina esango du esan duela. Bai, esan du. Baina niri ez dit inor jakinarazi. Nola ez, Inigo. Atzo bertan galdetu nuen, aber noiz bukatze zuen karrera, eta zuen esan 2 gradozia daukat, bai? Guain dela aste ez tegitzen bat aste. Zanizun jarraituko, baina kontun hartu urrengo asteen... Barkatu, hau da, momentu hau da, zure anaiari, edo zure arrebari, edo zure nebari, edo zure aizpari, edo dagokionari, esaten dio zurean bezala, lagundu jazu gurasoak engainatzen bihar paraman ateratzeko. Ego juri zure maite dut, ben, hauazen aurrera. Ata ondarrak zai dauzkagu, eta behan du ingo zeigu. Baina ez da horrela izan, benetan noak aipotu zuen hori. Entzuleok trampetan ari zaizkit, baina tira. Nere maite duta da jende gaztea laguntza. Hortan utziko dugu. Bueno, nik maite dut ere bixi egingo dut. Atzo arraunean aritu nintzen, lehenengoz. Tolosako Oria ibaian, eta, bueno, elkarten arteko estropa batzuk antolatu dituzte. Nik elkarte gastronomikoa badut, igual entzulek badakite afari asko egiten dituztelako, enteratu ere naiz ezertaz enteratzen, zaizen bat email iritsi omen dira, baina nire akordei orkestrako Maria Asenjok laugarren WhatsAppa botazidan artea, izu arraunarenekin zer egingo dugu. Igual, bai, animatuko gara. Bueno, animatu ginen, eta akordei orkestrako hainbat kide, hortxe ibili gara azken egunetan, arraunean ikasten, eta gaur daukat ipurdian mine, baina bihotzean poza, eta hau da bizitza. Bagoazela aurrera, pipiolos, jondenak etxea, lasai. Gure gonbidatu garkeztu. Gaurko lan egingo du, lasai. Bai, gaurko lan egingo du. Lan asko itxeko zabetezuek. Entzuleo, goizeko 11:46 minutu izango dira segundu bat barru, oraintxe zuzenean hementxe naiz irratian, eta gu bagoaz gure urrengo gonbidatuak behar bezala aurkeztera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1985ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611-411-868. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Nekatzen nau nostalgiak, ta batzutan esperantzak, nigan nahi ditut beldurrak, hanka sartzeak zalantzak, bengo zaldatu ditzadan, espektatiben orantzak. Kondairak ingurunea ulertzeko tresna izan dira beti. Beste azalpenak falta zirenean, bakoitzak bere burua lasaitzeko edo ernetzeko erabili izan dira. Eta Taungo mendiko bazulo eta trikuarriak kokaleku ezin hobea dira kondaira horientzako. Baina adi, kondairak ez dira soilik iraganeko altxorrak, gaur egun ere bizirik daude. Belaunaldi transmititzen diren istorio, pertsonaia eta simboloen bidez. Eta hori ospatzeko eta zabaltzeko sortu zen mitoaldia. Ataun euskal mitologiaren bihotzean egiten den jaialdia. Aurten berriz ere, Gentien Baratza elkarteak egitarau oparoa prestatu du, tradizio eta sormena uztartuz. Gaur, mitoaldia 2026-ren barrunbetara sartuko gara, antolatzaien eskutik, ongi etorri eneko amundarain eta urtzi gorostiaga. Mi esker. Egunon. Bueno, dena prest. Hori lehenengo galdera. Dena prest dago edizio honetarako? Bai, ja. Egan gaude ja. Aldan guztia behintzat bai. Bueno, ez da ohikoa izaten, horrelako erantzuna, beti jaialdieta hitz egiten dugunean, edo festen batean, edo zerbaiten inguruan, beti galdera izaten da, bueno, uneko handi batean bai, baina guain gauza asko falta dira izteko, posten gara, zuen erantzuna balin bada, ja, egan ari zaretela. Gustatzen zait, Mai, zuri... Bada, izugarri maite dut ataun, askotan aipatu dut hemen, eta uste dut herri horren izena askotan agertzen dela hemen gure Asko, bai. Ipuinak mitologia eta horrelako gauzei buruz hitz egiten dugunean, ez dakit bi ataun darri,
Ze gertatzen da, eta honen badakigu barandiaren eta ze hori, baino nola da posible ume guztik ezagutzea gure kulturaren, gure mitologiaren pertsonaje guztik, nola zergatik zaudeten mitologiaz blai urtean zehar? Bueno, lehenoko gazteek esan duen bezala gurea ez deulako sekretu gelditu nahi. Eta gure lanetako bat horixe da, ezta? Mitologia, ohitura zarrak, Jose Miel Barandiaran, Jose Arin, hartutako historio horiek zabaldu eta transmisio lan bat egin, zubi lan bat egin, galdu ez dadin eta gazteak jakin dezaten mitologia zer nundik edo zer dan gure mitologia. Bai da egia, nataundarra gea, baina berez tolosarra gea biak. Bida. Baina... Biak gaina. Bai, biak. Ataun eritxe ginean, ni bintzat iritxintanean, ikaragarri gustatu ziteiten zegiro zegoen mitologiaren aldean. Osea, aurrak ikusten zenitun patioan, tortuta ziteiten, gentietaz jolasten, eta erakarri egiten zaitu, eta azkenean sartzen juten zera, eta hortan aramaguia azkeneko, nire gutxinez 15 urteia. Nik hemen behin baino gehiagotan aipatu dut, eta undar umek batez ere, ezagutzen dutela igual, ipuin baten, historia baten bertsio ezberdinak. Eta hori ez da osoiko Euskal Herrin. Pentsatzen dut gentile maratzalkarteak asko esan nahi du horrekin. Ne alabakoen 19 urte ditu, baina txikitan oizkoa zan jutea, Bizkaira Olentzeroren etxean, lan iten zuten gida bide bat mitologiari buruz eta hola, eta nahi nire alabak jertxetik heltzen ziten hola, eta hori gaizki esan du. Horrela ez da. Bai, eta hori ez da, hola. Bai, azkenean asko bizi izan dute mitologia, bertso ezberdinak, era ezberdinetara, zati saiatzen gara era ezberdinetara eta jende ezberdinetara iristen, eta honen oso sartua dago. Eta bain gure helburua da, Gipuzkoa, Euskadi, Euskal Herria, hor guztira da zabaltzea. Kanpotik ikusita, guantxa sartuko gara ez, egitaragoa pizkat errepasatzen, baina kanpotik ikusita aurten Paul Urquijo ez, bere gauarekin, eta goatzen naiz, goen dela urte pare bat egon zela, pasan urtean igual jantzien erakusketa inzula, goen dela 2 edo 3 urte presentazuen aurreko pelikula, esan dezakegula kanpotik ikusita urtez urte programazioa eta bai dagoela, ari historiko bat edo prozesu bat. Bai, Paulekin, azkenean dizkideak konsideratu daitezke, asko laguntzen digu, beti etortzen da bere pelikula, film laburrekin, eta beti etortzen da, eta oso gustora. Eta azkenean, saiatzen gera, bide bat emanez, eta jarraipen bat eman, gauz guzti. Bai da egia, adin mugaba gelditzen zaigula pixka tartean, 18, 25 urte bitarteko hietan, zer egin beraiekin, zer eskaini, baina hortan ere lanen gaude, eta nik uste gainontzeko adin tarteak nahiko beteak ditugula, eta hor da daukagun erronka, adin horiek ere gure gana gerturatzeko. Nahi bazue, errepasatzen dugu pixkat egitaragoa, Esan dezunan arira, aipatu nahi dut, hor badaola anekdota polit bat, etorri izan elkarrizketa bat ematea naiz akordatzen izena, nekotzu guatzen za? Isabel Millet. Bai, ezagutzen. Isabel Millet etorri izan. Ipenkontaketa baten, eta tangomean gelitu zioten 2-3 aldiz, pertsonaiak ezagutzen zituela, eta gelitu zen, aserre egun hortan, ez diate utzi, ni baino gehiago dakite. Eta oso aditua da Isabel, Eurozko kalabaza saria jaso zuen guendala 2 urte, bai oso kontrario, txotxongiokin eta erabiltzen dula, eta egia da, eta hori agotan zanean kontuz, masterra ikasi behar da, mitologia bere saria izan zen, zertako ekarri nauzu ona, ni baino gehiago balin badakite. Ez da osoikoa gainera kontalaritza bai. Baixe, pizkat errepasatzen, esango nukera urrengo asteazkenen hasten dela, 17, Koldo Alijostesen hitzaldia. Zeri buruz? Euskal izaki mitologikoa du helburu eta azkenean horretaz hitz egingo digu. Koldo Alijostesena ikertzailea, idazlea eta webgune bat darama, Amaroa, eta mitologiari buruz da webgune hori. Eta oso ondo kokatua dago, bisita asko ditu, eta nik uste oso interesgarra izango dela berak duen ikuspuntua ezagutzea eta ea zer kontatzen digun.
Eta ekainako 21, hor solstizioarekin batera edo gertu, hemen askotan aipatu, Ataungo ingurua, ez dakit, Trikuarriko, Azulo, Gaztelug eta abar, ez? Eta, Jon Fontelarekin horrelako ibilaldi prestatu duzue? Bai, Gentil Baratza mendia hiloko gea, eta handik Kobazulotan sartuko gea, eta Meategi Zarretan pixa murgilduko gea. Jon Fontela oaintxe Ataungo barrunbeak liburua aurkeztu berri du. 258 Kobazulo aipau ditu, Ataunen bakarrik, lan asko iten nahi da Jon, eta egia da goza dala Jonekin egitea olako espedizio txiki bat, historiak sartzen ditu, Ataungo berrik, kontairak eta oso politia egiten ditu irterak. Eta beti in situ ezagutzea horrelako historia beti da altxor bat, gozada bat horrelako ibilaldi, in situ ezagutzeko... Bere xarma dauka, bertan jun, lekuak ikusi, bertako kondairak ezagutu, eta gaina daukagu napar gaztelu baten aztarnak, eta hori ere bisitanen zati bat izango da, eta nik uste dut oso politia geldituko da. Interesgarri oso bai. Eta 26-en, ez dakit, nolatan okurritu zaizue bost kontalari erabatea mitoaldiera aurten, ez dakit. Agian zorre, kontatu beharko zenuke ez dut. Nietzak kriston oparia izan da, gonbidapena, ez? Beti biltzen nahi zor, zuen ekimenen guztien, ez? Gentil Baratza elkarteak antolatzen duzuen ekimen guztien, bakizue hor nahola. Eta horten gobidatu izatea, Ipuina kontatzea, horrelako beste lau ustro batekin, opari bat. Beti uki izan ditugu ipuin kontaketak mitoaldian. Normalean gure ipuin kontalariak egiten du, Maitan Aizpuruak, baina aurten erabaki genuen kanpoko ipuin kontalari ere aukera bat ematea, eta beste histori batzuk, beste ikuspuntu batzuk ematea, eta ordean gure ipuin kontaketak udazkenera pasa ditugu, eta eskurtu dugu hori. Bost ipuin, bost kontalari, eta tartean zu. Polita gainera, belaunaldi desberdinetako kontalariak direla, ez? Pentsatzen dut, Isabel Agirre kontalaritzan hasi zenean, Irati Marin jaio gabe zegoen, adibidez. Seguro. Hori ere interesgarria, horrek ematen dio, erakargarritasun puntu bat. Saiatu gara kolore ezberdinak, herrialde ezberdinetako, aipatutakoa Isabel Agirre Sarobe, Amaia Elizagoien bastandarra, Iñaki Carretero, Maturana, Ineu Tolosatik, eta Irati Gaztea, eta hoixe, eta oso ezaguna, eta umekin ondo konektatzen dula, eta nik rikitan nahoain ez dut inoiz ikusi Ipuina kontatzen, eta holtza konpartitzen, opari bat ere. Neko kesoan duen bezala gaina oso politia da toki desberdinetan, ez? Aipatu dituzun herrialde desberdinetan mitologia zein dan. Akordatzen naiz, Kalabazan, Ahoz-ahoko lehiaketan, bigarren urtean, Isabelek esan zidan, ipui hori ni beste erabatea ezagutzen nuen. Ipui mitologikoa zen, etxainaren adina, eta beak diferente kontatzen zuen. Eta bi kalabi politek. Askotan gertatzen da ez. Eta bizka lotzen Ataun eta Ahoz-ahoe bai, Pili Eskixabelek, ekarri zuen ipuin bat, bere aitona kontatuka zut ondoan, garai hartan horrelako abestitxo batekin, eta oizala, paperetan ez zen agertzen altxor historiko bat, denok flipatuta gelditu ginen. Ataunen gertatzen dira gauza hau. Altxor asko daude Ataunen, eta poliki hor ateratzen zuten gera, oro saiatzen gera behintzat. 27, ekainako 27, iristen da beste, aipatu dugu, Paul Urquijo etorriko da berriro, Gaua filma estrenan. Estrenatuta dago, ikusita dago, baino beti zuzenean berarekin berak aurkeztuta, eta bukaeran forotxo bat sortzen bada, ez dakit. Aurten Iñaki Iraztorperekin etorriko da, aktorarekin, eta biak egingo dute solasaldia pelikularen amaieran, eta oain arte, Gaua pelikula ikusi ez den bezala ikusiko dugu. Zezari txuri beltzean bota behar du. Así que bai da estreño bat. Eta ez dakit. Paulei asko gustatzen zaio txuri beltzean filmatzea eta nik ikusteko aukera izan dut txuri beltzean, eta niretzako beste toke bat ematen dio. Beste toke eta beraiekan egotea, beti da gozada bat entzutera, behaiek, gauza nora egiten dituzten, zergatik egiten dituzten, oso interesgarri dutzen zain.
Zoragarri apuntatuta nire agendan. Uztaiak labeagoaz, beste ibilaldi bat, gentiak eta otxoak joan izpuru arrondorekin, eta, ai auzoan, pentsatzen dut. Bai, ai auzoan izango da, aiako festan barrun programazion sartu deu, Jon Aizpurua ezautuko dezue, Euskadi Irratiko esatari oia, Barandiaranen ikasle amorratu bat, eta, gure taldeko kidea ere bada, eta, beak emango du hitzalditxo bat, bere ikuspuntutik, eta, atondik, atona. Eta otxoi buruz, beti interesgarria ere. Otxoak eta jentiak, hori da. Eta, bukatzeko gure, ez dakit nola esan hau, ez? Ibilaldi mitologikoa, nik badaki sarrerak agortzen direla tita baten urtero. Ni nahi zartu una sarrerena, eta... Hemen bena ipatu genuen, zetak, porque justo, atera zala... Mitoaro eta mitoaldia, pixat parean soldaut bihurtzen diren emanaldiak, ez da? Agortzen direla orduetan, ez? Orduak ez dute irauten, azkeneko gau ibilaldia, 20 minutuan, sarrera guztiak desagertu egin ziren. Eneko egun pare barenago jakea atatzen nahi. Ni zerdiak botatzen ditut egun horretan, bai. Eman dezagun entzule batek ez dakila zer da, gentilen gauei belaldi mitologiko hori, eta bize, azkenean egiten duguna da, bi urtez behin Atongo herri bide zaharrean, San Gregorio auzotik San Martin auzoa, kokalegu ezberdinetan antzerkiak egiten dira, denak historia baten barruan, denak Atonen jasotako historiak edo mitologiarekin zerikusia duten historiak txertatuta egoten dira. Eta hori, bide bat, jutentzala erdia egunez, erdia gauez, sorpresaz betea, personaje mitologikoz betea, eta magia izugarriarekin. Ni egondako naiz, pare bat hiru aldiz, eta esan beharret, azten zara, lehenengo txandan behintzat, azten zara egunez, eta bidea erdian azten dela gaua erortzen zure barruan, eta personajek agertzen dira gauekok, bapatean aldatzen da dena, eta ez daki sentitzen du gorputzean como que bidai bat egiten duzula, aintzina. Eta gainera bidean zehar aukazu, ez dakit, Gipuzkoako errota zarrenetako bat, edo Barandiaren jaiotzen etxia. Ez dakit, zer gehiago eskatu horrelako aventura bati ez? Aukera ematen digu gaina, errota zarra ikustea, zerrategia ere bai, zerrategik oso gutxi daude bain Euskal Herrian noendik martxan dabiltzana, eta gero Jose Miguelen jaio zan etxean, horra aprobetsatzen dugu egiteko bere biziko historiotxo bat kontatzen dugu beti, eta gero bera jaio zan Sara etxeare bai, lehioak irikita eta barrunbeak ikusteko aukera egoten da, eta bea bertan paseatzen ere ikusteko aukera izaten dugu. Eta hau azpimarratu behar da, edizio guztitan historio berri bat, historio zart berri bat, hau, esan behar da ere, izugarrizko lana atzetik dokumentazioa, adaptazioa, egun edo ez dakizen bat aktoreo partaide herri guztia implikatzen dela, zelako lana. Bai, azkenean zuzendaritzan, 15 pertsona gaude urte guztian lanean, ez dugunekin bakarri, baina gauza askorekin, gau ibilaldiari 6 hilabete gutxinez ematen dizkigu, eta gero egunean bertan, 200 lagun herritar, bolondrez, denetako prez, trafikoa zaindu, autobusetan ikusleak sartu, mokadutxoa eman, herriko bolondrezik gabe, guztiz ezinezko izango zen horrelako ekintza bat egitea. Kontutan eukitzekoa da, beti aipatzen dugu ez da, gehala herri txiki bat, 1600 biztan lehingurun, eta 200 pertsonak parte hartzen dute hori aurrera atatzeko. 40 aktore, eneko esan duen bezala taldekideek mogimendu lanak itxeko jantzimendua, gaina saiatzen gea asko behintzat guk geu sortzen, eskulana asko dagore bai, eta hori kontutan eukitzekoa eta eskertzekoa herri guztiari. Eszenografik, atretzok, ez dakit ni beste urtetan, eren zugeren gaztelun bat, edo ez dakit zateinetatik, eta supererreala, umek flipatzen, ez dakit oso txango familiar bat egiteko modukoa, esango nukela, aparta.
Zer esan dezakegu aurtengo gidoiari buruz, edo sekretua da, jake gaur sekretuekin gaude. Sekretua da, gutxi batzuk dakigun sekretua da, baina sekretua da. Batez ere gidoilariak bestela akatu egiten gaitu, osea, que... Sekretua baino gehiago, ez zaidugu asko, ez gaude aurrez zeuz esatearen alde, misterio puntu hori eukitzeko. Zuk esan dezun bezala, ez? Guazen entzulea jartzea pixkat situazion. Mendibide bat, erreka, eta pasa daiteken guztia pasa daiela. Ilunpea, zuhaitzak, eta atera dezaken pertsona guztik. Nik hain ezin de ibilbidea egin, lehen ibilbidea egiten nuen, argazki atertzen ibiltzen izan bat, eta beste bain beste batzuk ditut. Eta ibilbidea egiten nuenean, gehiena gustatzen zitzaiten zen, aurrai entzutea amari. Ama, guazen poliki-poliki, aber zer ikusiko dugu. Misterio puntu hori, inozentzi puntu hori oso politia da. Eta hori saiatzen gara mantentzen, orduan spoilerrik ez dugu egiten. Perfecto, orduan, bando, alkatek esando, adi egon, sarrerak agortzen direlako tita baten. Bai, ustean 18 jarriko dikutugu webgunean, goizeko 10:00, Oain momentu honetan webgunera ez sartu. Bai, konturatu gara. Atzo jakatu ziguten webgunea, eta bain informatikoak lanean dabiltza, esan digute laizter konponduko dutela, eta horren zaigo, Ez dakizak gehiago esan, mila esker zuei, haupa ataun, haupa gentil baratza elkarteko kidek, 200 pertsona haue, 1600 biztanle, eta gerturatzen diren, ez dakit, ipuintzale, mitologitzale guztik, ez? Bai, azkenean, 1200 doainik da, baina 1200 sarrera jartzen ditugu eskuragarri, azkenean ibilbidea ez du gehiago ematen, jende gehiagorentzako, orduan bitxanda egiten ditugu 600 pertsonentzako, eta hori, zerrera nola dijuzten, eta gustatuko litzai duke herritar guztiei eskerrak emateaz gain, baita ere erakundei da diru laguntzarekin asko laguntzen digute. Atango udala ezinbestekoa dugu horrelako ekintza bat egiteko, aurten Foru Aldundia ere lagundu digu, eta bueno, Anpo, Irizar, eta bat aztente. Aldameneko enpresak, eta bueno, eneko kesan ditun guztiri eskerrak egin daiteke olako proiektu bat. Eskertuak gu, horrelako aukerak izaten ditugulako, gure herrialdean, eta ez dakit, ataun beti bihotzian. Eskertu egin. Entzuleo, goizeko 11:06 minutu, neomaken ilargi berriak entzuten egingo ditugu urrengo minutak, eta segituan gure urrengo gonbidatu aurkeztuko dizugu. Sua maite dugu akelarren beroan, emekin dartxu luzakarren goxoan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak lagunzarren ondoan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak lagunzarren ondoan. Piztu da ahotxindartxuen loan, aurreko plazandren koplak dauzkagu ahoan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak lagunzarren ondoan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak lagunzarren ondoan. Lara, lara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak,
Bigarren kafea. One day I know I feel home again. Wrong again, wrong again. One day I know I'm strong again. Lift my head. Many times I've been told all this talk. Ehun egun falta dira Donostiako zinemaldia hasteko. Irailaren 18tik 26 ospatuko da urtengo edizioa. Baina udako oporrak eta herriko festak tarteko askori urruti dagoela irudituko zaie. Ez ordea, zinemaldian lanean ari direnei. Look behind, moving on. Lost again, lost. Zer gertatzen da ehun egun hauetan? Noiz hasten dira iristen lehen gonbidatuak? Ze erabaki hartzen dira orain eta zein daude itxita duela hilabete batzuetatik ona? Gaur, normalean ezkutuan egoten den makineria horri begiratu nahi diogu. Eta horretarako Joxan Fernandez, Donostiako zinemaldiko zuzendaritza batzordeko kidea etorri zaigo. Horrekin zinemaldia nola eraikitzen den jakingo dugu, oraindik ehun egun falta direnean. Many times I've been told, speaking mind, just people. Egunon eta ongi etorri Joxan Fernandez. Bai, kaixo, egunon. Bueno, aipatu dute, zinemaldiko zuzendaritza batzordeko kide, baina baita ere nola ez Euskadiko filmategiko arduradun. Ore bat da guretzat, zurekin hitz egin ahal izatea, ehun egun falta diren honetan, zer etortzen zaizu zuri burura hori, kopuru hori aipatzen dugunean, ehun egun? Bueno, ore bat niretzat, eskerrik asko, eta oso ondo antolatuta gainea dana, eta pantailan gauzak ikustea oso polita da baita. Eta, bueno, bai, egun falta dira, eta, bueno, egia esan orain dana pilpilan dago, ez? Osea, justo, pelikulak aukeratzen nahiea, pelikula asko ikusten nahiea, bidaiak baita ere pelikula horiek ikusteko, eta, ez dakit, kasu honetan, Jose Luis dago, ez dakit, Suedian dago oraintxe bertan, datorren astean jungo beha Parisera baita ere pelikula ikustera, orduan dana pilpilean, eta batez ere, hori, hemen ikusiko diran pelikulak, ikusten ari gera, eta erabakiak hartzen. Osea, momentu ederra, estresa handia baita ere, egia esan, baina, bueno, zinema gustatzen bazaizu, hau, privilegio gutxa da. Horixe ere galdetu nahi nizun, ea ehun eguneko atzera kontaketa hau baden atzera kontaketa lasaia edo jada murgilduta zaudeten estresaren zurrunbiloan. Bai, estresaren zurrunbiloa entzuten dugu egunero, bai. Baina, bueno, polita da, benetan esaten dut, justo haindala 2 aste edo Canesen egon ginen, ez? Cannes da munduko festivalik garrantzitsuena zalantzarik gabe. Eta orduan, han egotean nik beti esaten dut, ez? Privilegio gutxa dela, zinema gustatzen bazaizu, baina baita ere nekagarria. Ze, klar, igual egunero ikusten dituzu, ez dakit, 6 pelikula, 5-6 pelikula, eta egiten dituzu baita ere, ez dakit, 4, 5, 6, 10 bilera, ez? Baita ere, negozioak egiteko, edo pelikulak ja horre ikusteko, proiektuei buruz hitz egiteko, orduan hori, oso nekagarria, baina kontuz, nik aipatuko nukeen lehendabiziko gauza da, privilegio hutsa, zinemazaletasun hori zure barnean baldin badago, ez? Eta gure kasuan badago. Ze ederra pasio hori eta ze sortu dunaku ikusle bezala jakitean jaialdiaren atzean pasio handia duten pertsona talde bat dagoelako. Kuriosidadez da jakin minutxa, badago sekzio bat besteak baino zailagoa izaten dena osatzeko? Bagian esaten duzula, urtero, ez dakit, kulinari zinema gehiago kostatzen zaigu, edo ez dakit, beste sekzioren bat badagola errepikatzen den sekzio bat? Bueno, nik uste dut urtero
gertatzen zaiguna da, segurazki, sail ofiziala da guretzat, segurazki erronkarik handiena, ez, daukagun erronkarik handiena, ze hori da, eskaparate bat oso garrantzitsua dana, eta hori ondo osatzea, egiten dugu urtero, baina kostata, ez? Eta bueno, batzutan baita ere erantzunak berandu jasotzen ditu baita ere, eta bueno, hor badago lan itzela, ez? Nik hori aipatuko nuke sail ofiziala dela, ez? Eta gero baita ere beti aipatzen den moduan Donostia sariak baita ere, ez? Batzutan, ez dakit, Donostian, pentsatzen dugu askotan, Donostia sari bat lortzea oso erraza dela, ez? Zuk deitzen diozu George Clooneyri eta esaten diozu, beira, pentsatu dugu igual, eta Clooneyk esaten dizu, noski baietz, hau horea nirea, utziko dut neukan erredojea eta jungo nahi zara, ez, hori ez da horrela gertatzen, ez? Donostia sari bat lortzea da, negoziazioa, denbora, egutegia ondo ezagutzea, izar honen egutegia batez ere, gurea badakigu, baina bueno, hori zaila da baita ere, bai. Gertatu da noizbait edizioren batean azkeneko momentuan izen handi horietako bat planetik erori dela edo kontrara, azken unean animatu dela izar handi bat, eta pixkat eskemak. Bai, gertatu da. Baina, bueno, gure epeak baita ere oso argi eta garbi ikusten ditugu, ez? Gure epeak dira, dauzkagunak, programa atera behar dugu, eta zentzu horretan hor, bueno, Donostia sari batekin hori ez da gertatuko, ez? Osea, programa ja behin argitaratuta, hor ja sorpresarik ez. Baina ia da, azken momentuko sorpresak izan ditugu askotan. Onerako eta txarrerako, egia da. Aipatu duzu, pelikula ugari ikusten ari zaretela, agian entzuleak jakin beharko luke, zuek bataz bestekoren bat badago, zenbat pelikula ikusiko dituzuzuk zinemaldiaren aurretik, zinemaldirako prestatzeko? Bai, bera, hautaketa batzordean 12 lagun gea, 6 emakume eta 6 gizon, ez? Edo 6 neska eta 6 mutil, ez? Esan ez dagoen. Nik usteet urtero nire kasuan eta beste kasuetan baita ere gauza bera gertatuko da usteet, urtero zinemaldirako ikusten ditut 500 edo 600 pelikula. 500 edo 600 pelikula, bueno. Hau beteka da, Hori beteka da. Egongo da norbait, orain entzuten ari dena, esaten duena, nik nire bizitzan zehar ez ditut ikusi. 500 edo 600 pelikula. Badago, asko da, puntu batera iristen zara batzuetan behar duzuna. Igual momentu batean uztailan edo hor badago, nekea agertzen da, ez, batzutan. Baina beste gauza bat, baina, klaro, ezke zinemazalea amorratuak egagu, ez? Orduan, gertatzen zaiguna da, momentu batean, naiz eta nekea hor egon da, nik esango nuke, momentu batean, igual izango da, egun horretan, ikusiko duzun 5. pelikula, adibidez, baina 5. hori, ona baldin bada, disfrutatzen duzu pila bat. Ez duzu, eski hau pelikula bikaina da, ez? Eta asko gustatu zait. Eta nekea hor dago, baina zinemazaletasuna handiagoa da baita, ez? Nekea baino. Ze ona, asebet eta sentitze hori ez. Aprobetxatu nahi dut, zure ikuspuntu privilegiatu horretatik, galdetzeko, ea, aurten, tendentziaren bat ikusi dituzu da pelikula ugari, eta ea nabaritzen den tendentzia argi bat, gai bat errepikatu dena agian beste urtetan baino gehiago, edo joeraren bat, estetikoa, zinematografikoren bat, ea identifikatzen duzun horrela aurtengo edizioan joeraren bat. Ez, egia esan ez, baina gauza bat esango dizuet. Nik usteet, zineman ikusten duguna beti da gizartearen isla bat, ez? Eta hori mundu honetan gertatzen da, ez? Orduan, egunkarietan edo irratietan entzuten ditugun albisteak eta gero ikusiko dira pelikuletan baita. Eta hori ikusten dugu, ez?
zer gertatzen ari dan momentu honetan munduan. Gerrak, ez dakit, iskanbilak, fasismoa baita ere, ez? Hori ikusten da pelikuletan, eta agertzen da. Eta da, errealitate honen isla. Eta oso polita da baita hori deskubritzea zinemaren bitartez. Zinemaren bitartez, deskubritzen dezu mundu guztia, ez? Zer gertatzen ari dan, hemen, Iranen, Palestinan, Estatu Batuetan, edo Irlandan, ez? Hori da baita ere zinema, ez? Mundua azaltzen da pantai handi batean, ez? Eta nola dator Euskal Zinemaren uzta edizio ontara? Zuk idatzitako Bask zinema liburuan, Etxeparerekin argitaratutakoan, aipatzen zenuen 2011tik gaur egunerakoa, zuk deskribatzen zenuen Euskal Zinemaren urte erraldoiak kontzeptua erabiltzen zenuen. Urte erraldoietan gaude? Bueno, nik uste, urrats handiak eman ditugula azken urteotan, batez ere euskaraz egindako zinemarekin, ez? Osea, euskal zinema hori, euskara oso presente dago, ez? Azken urteotan, eta hori oso polita da. Hor, sekulako urratsak eman ditugu, egia esan. Bueno, haindik ere badaude gauzak, ez, egiteko, baina sekulako urratsak, ez? 2005an ikusi genuen, adibidez, Aupatxe beste, eta orduz geroztik, nik uste 2014an baita ere beste inflexio puntu bat izan genuen Loreak filmarekin, ez? Eta orduz geroztik sekulako urratsak eman ditugu. Eta hor nik oso baikor agertzen naiz, egia esan. Eta gero baita ere nik uste beste oso puntu positiboa da euskal emakume zinemagileen presentzia, ez baita ere, ez? Hori baita ere hor sekulako urratsak eman ditugu. Eta baita ere, egiteke daude gauzak, Nola ez. Baina, hombre, esatea gauzak berdin daudela hori ezinezkoa da, ez? Osea, asko aldatu dira, eta kasu honetan onerako, benetan onerako. Aizu, aldaketa ze ari garela, agian, aipatu beharko genuke, zuzendaritzan ere, Rebordinosen ordezkapena ere iritsi zaigula, albistea iritsi zaigula, eta hemen ere aldaketak, emakumea, gaztea, izan da albiste, ez dakit ez, Maialen Boilokiren aukeraketa izan da albiste pozgarria behintzat, askorentzat, eta nola bizi duzu zuek aldaketa hau? Oso ondo, claro, eske Maialen taldekidea da, orduan oso ondo ezagutzen dugu, guretzat ere baita pozgarria izan da, berak nik uste bere ibilbidea baita ere oso potentea dela, ez? Osea, berak oso ondo ezagutzen du zinema, Antxone Zizari buruzko tesi bat egin zuen, oso ondo ezagutzen du baita ere euskal zinema, oso ondo ezagutzen du zinemaldia, hor lan egin du azken urteotan, orduan nik uste oso aldaketa logikoa zala, nik uste ilusio handiz hartu dula baita ere ardura hori, eta ardura bada, esanguratsua eta mamitsua, ardura handia, baina nik gauza bat esan nion bakarrik, esan nion zorionak, zorionak noski, baina baita ere, pasaren astean esan nion, Maialen, orain daukazun alaitasun hori ez galdu. Naiz eta presioa eta estresa hor egon da ero, eta etorriko da zalantzarik gabe, ardura oso handia delako, baina hori, alaitasun puntu hori ez galdu inoiz, ez? Ze oso polita da baita ere, bazuk hartu, zure gainean hartu behar dezun ardura hori. Oso polita, ederra da, zinema gustatzen bazaizu, eta zinemaldia gustatzen bazaizu. Eta nik badakit, Maialeni bi gauza horiek gertatzen zaizkiola. Bai, espero dugu ondo eramatea Maialenek kargu hau, plazerra izango da, entzule eta zinemazale bezala ere ikustea, aro berri honetan, zer gertatzen diren, eta asko posten gara. Aipatu dugu, aitzakia derra topatu dugula gaur Josean zurekin hitz egiteko dela, 100 egun falta direla zinemaldia hasteko, eta horretara itzulita, galdetu nahi nizuke entzule batek helarazi didalako galdera, ea gaur, 100 egun falta diren honetan,
lantaldeko ze sail ari den bereziki lanean. Ea badagoen, ez dakit ze pentsatzen dut zinemaldian, jende askok egiten du lan urtean zehar, eta batzuk gehiago egongo diragian produkzioan, beste batzuk beste deialdi batzuetan, eta Bai, nik esango nuke sail ofiziala eta New Directors saila. New Directors eta sail ofiziala. Ze, claro, Perlak adibidez, Berlingo zinemaldia pasada, Canneseko zinemaldia pasada, eta orduan Perlak gutxi gora bera, ja erabakiteta daude, ez? Baina sail ofiziala eta New Directors adibidez, hori pelikula berriak dira, hemen estreinaldiak eta munduko estreinaldiak izango ditugu, eta orduan hori pelikula berriak dira, ez? Hor dago, momentu honetan nire ustez, hor dago koska, ez? Hor dago koska, gure zinemaldian. Zuek zeharo murgilduta zaudete dagoeneko, baina noiz esango zenuke hasten direla herritarrak eta donostiarrak eta ingurukoak nabaritzen zinemaldia badatorrela? Segurazki irailean, ez? Abuztua buketuta gero hor, gutxi gora bera, normaltasuna edo hasten denean, baina, normaltasun horri guk gehitzen diogu, ez dakit, oparitxo bat, ez? Irailaren azken astean edo, zinemaldia agertzen da, eta hain polita da hori. Neri benetan gehien gustatzen zaidan paisaia, Donostiko paisaia da Ilarak, ez? Ilarak zinemara juteko irailean, ez? Benetan hori bada paisaia polita, ez? Eta zinemazaletasun hori eske sekulakoa da, ez? Eta badago baita ere, nik beti aipatzen dut hori, ez? Gure herritarren artean badago, ez dakit, jabetasun kontzientzia bat, ez? Hau da, zinemaldia gurea da. Zinemaldia herritarren gauza bat da. Eta hori nabaritzen da bereziki esango nuke Donostian, ez? Cannesen adibidez ez da hori gertatzen. Cannes da oso garrantzitsua zalantzarik gabe, baina batez ere profesionalei bideratutako festival bat, bakarrik akreditazio bat baldin badaukazu, juten zea Cannesera, bestela ez. Eta hemen hori, baita ere profesionalentzat da gure zinemaldia noski, baina herritarrentzat. Herritarrak dira gure oinarria. Zinemazaletasun hori da gure oinarria, gure mamilla, ez? Eta hori niri pertsonalki asko gustatzen zait. Asko gustatzen zait. Ez da dira aldatu, zegia esan ederra da hori, amaitzen Juan Bergarazi zizut minutu gehiago lapurtuko, baina badaukat horrela amaierarako galdera bat agian potoloegia dena, baina ziur naiz erantzuteko gai izango zarela. Denbora makina bat izango bagenu, eta gaur ekainak 11 izan beharrean, kokatzen gara, irailean, pasadira, 100 piko egun, bukatu da zinemaldia, zer gertatu behar da zinemaldi horretan, zuk itxieraren ostean esateko zinemaldi eder bat izan da urtengoa? Galdera ona. Esango nuke. Barkatu? Ez esango nukela ona eta esain erresa, Bai, ez da erresa, ez da erresa. Bera, beti esaten dugu zinemaldia dela baita puzzle bat, ez? Eta, klaro, nik aipatu ditut baita herritarrak eta herritarren presentzia eta garrantzia, hori nire ustez baita ere oso niretzat garrantzitsua da, herritarren iritzia edo zinemazale hoien oihartzunak, ez, jasotzea, ez? Ondo egon da, ez, edo gustatu zaizkit ezakitzen bat pelikula, hori bada interesgarria. Baina baita, erakundeen aldetik, erakundeak daude, 4 erakunde daude gure administrazio kontseiluan, baientzat baita ere, haiengandik etorritako oihartzunak oso garrantzitsuak dira guretzat baita ere. Kritika aldetik baita, zer esaten dute kritikariek baita ere gure zinemaldiari buruz, zer esan dute. Eta igual bukatzeko, babesleak ez, nork jartzen du dirua mai gainean zinemaldia ondo juteko, beraientzat baita ere oso garrantzitsua, eta orokorrean industria zinematografikoa, ez? Baita ere
eske beraiekin lan egiten dugu egunero, eta, klaro, beraien oihartzunak iritziak positiboak baldin badira, hor dago koska. Eta orduan, puzzle hori ondo betetzen bada, ez? Hor esango dugu, oso edizio positiboa izan da, edo ona, ederra, eta ez? Oso ondo erantzun da, bagenikien, gai izango zinela erantzun hon bate emateko. Plazer bat izan da, Josean, eskerrik asko gurekin, bigarren kafe virtual hau hartzeagatik. Animo geratzen diren egun hauetan, animo hainbeste pelikula ikusten, eta eutxi, pasio horri. Mila esker, benetan oso gustora naiz, eta mila esker zuen arretagatik. Eskerrik asko Josean. Bagoaz aurrera, goizeko 11:29 minutu diren honetan, azken ordu erdia bigarren kafeari geratzen zaiona, eta oraindik eztabaidan jarri behar ditugu gure gazteak, eta gure pelekin egin behar dugu konexio Euskaltzaleon martxan, pegileku ona dugulako entzuleok. Stars of night turn deep to dust, melt me down as a big black hammer. Leave no trace of grace, just in your honor. Lower me down, corporate side. You can watch the space and the sound for the leg and the dreads in my bed when sleeping. Lower me down, pin me in, secure the ground for the later parade. Once I wanted to be the greatest, to face a solid rock with lines that could explain any feeling. Lower me down, get me out. Entzuleok, 11:30 minutuetanik galdera bat. Gustatzen zizkidan galdera horietakoak, ze gaur saioa hasi dugu galderekin dantzan, mai, eta galderen giroan jarraitu nahi nuke. Mugara eraman nahiko nizueke. Atzo agertu zitzaidan reel bat, eta proposatzen zuen reality show ustez faltsu baten proposamen bat. Nik idea batzuk hartuko ditut hortik, baina pixkan muturrera eraman nahiko dut, iruditu zaidan inozo xamarra plantatzen zutena. Helikoptero batean eramango zaituzte, mendian galduta, 4.000 metrotara, baiara baten erdian, kokatuta dagoen, mobil home moduko batera, etxetxo elegante batera, piztinatxo bat kanpoan, eta despensan nahikoa janari, oinarrian, gauza berezirik gabe, baina arroza, gatza eta olioa bizirauteko. Ura ere baduzu, eta 2 hilabete egon behar duzu bertan. Ez telefono, ez internet konexio, ez komunikatzeko modurik. Bakarrik, zu, natura, animaliak, bakardadea, zure barneko soinuak, 2 hilabetoiek igarotzen badituzu, diru asko irabaziko duzu. Berdin zait, han 2 milioi euro esaten zituzten, baina uste dut 500.000 euro ere, badirela nahikoa nolabait bizitza erdi konponduta uzteko eta nahiko erronka onartzeko. 500.000 euro bizitza erdi konponduta, noski? Eba, ratik, bueno. Ni gutxi ongatik. 500.000 euro bizitza erdi konponduta, etxe bat erosi eta geratu zara dirurik gabe, gaur egun, baina etxearen arabera, herriaren arabera. Etxe izatea soilik ja bada bizitza erdi konpontzea. 1.000.000 euron, borobilduko dugu, nahi baduze. 2 hilabete. Galdera ez da, egingo zenuketen edo ez, baizik eta uste duzuen gai izango zintezketela. Bai. Eta gita ditza pixkat asmatu indutu, orkatu. Gai izango zinateketela, zera, 2 hilabete horiek bakarrik igarotzeko leku horretan. Atera zaitezke izatzera eta aragia jan,
egin dezakezu arrantzan, ordu pare bat oinez ibilita mendian zehar, ze bultan bat egin marko da, dauden arraiekin. Baina zuk ez duzu esan, ja nahiko janari bat. Zu dakizu oinarri arroza. Bueno, vale, bai. Baina, osasun mentala mantendu behar da, eta mantendu behar da bizipoza, eta niri bilabete arroza jaten bakarrik, igual, tristura hundiena, aragi puxka baskutan ez egite izan gertadakidak, niri. Pero norberak bere gauzak. Entzuten ari naizena da, 2 hilabeteren bueltan, etorriko naizela Euskal Herrira, berriro, dirudun izan da, sasoian, orain nagoena, baina askoz sasoiago, han balin banago, eguraldian eren arabera edo, pentsatzen dut agian, itxuraz eta horrela, agian kolore pixkat hartuta, ego apuztuta, porque claro, diruarekin eta tiauena total, claro, jo naizka bituko bate hontatik. Bai? Nik antzeko parecido daukate erantzuna, osea, nik juteman izorrelako zan, nik klausula bat sinatu nahi dut, esaten, bale, baina gustora banago, angel ditzen nahi. Bilabete ez ziain beste, bilabete ez zaitan beste irutzen. Vale, beste galdera bat daukat zuentzat. Hemen norbait egon da 5 egun. Inorekin hitz egin gabe, inor ikusi gabe? 5 egun, ez dakit. Egon zarete inoiz, ez da egongo zineteketen. Handate kuarentenan, 5 egun inorrekin hitz egin, mobila ikutu gabe, kobertura gabe. Orduan ez. Vale, mobila eta guzti. Ez daukazun inungo... Han ez daukazu, baina nire galdera, 5 egun mugikorra bai, baina inorrekin hitz egin gabe aurrez aurre, inor ikusi gabe aurrez aurre. 5 egun. Zumai, inoiz? Naiz 5 egunez. Igual bizpairu bidaien batean, hola. Horrelako aventuria. Eta igual baita bai. Eta jendearekin egoten. Orain galdetzen ari 5 egun mobila barne. 5 egun inorrekin horrez horren gabe. Eta altuan hitz egin gabe, eta gero konturatzen zara 6. egunean, epa, hotxa nola daukadan, ze pasa ditut 5 egun ezer esan gabe. Ados, hori egin duzue. Batzuk bai, bestek ez. Eta zara kantatzen, eta zara horrela, porque abotxa daukazu beharra teatzeko abotxa ere. Bai, sentitu dut. Bai. Vale, nire zalantza da, eta hemen adituren bat egotea ere, psikologoren bat edo, akaso 10. egunean, 12. 13. Jesukriston ansiedade daukazu? Zalantzari gabe. Gauean entzungo dituzu 1000 zaratan, nik naturan lo egin dut maiz, alerta zaude gau osoan edo zin zaraten entzunda, haizeak mugituko du edo zer gauza bakarrik zaude, beldurra sortakizuke gauean. Baina etxea itxia da. Etxea itxia da. Mobil home moduko bat, txukuna, itxia. Bai. Egunean zehar kirola egin. Normalean hartz batek irikiko ez duen etxe bat, bai. Asko zobeto. Itxegin dezaket hartzakin. Nere galdera, agian esan duzu ja, Inigo, baina zure familiak badaki antzaudela. Zer? Julen Unanueren mezu bat jaso berri dut. Ni egon nintzen 5 egun Amazonian bakardadean piraguismoa eta biok elkarukituz bakardadean. Gomendatzet. Unanu ez uzin izden ez da? Igual bai, Nere galderari erantzunez? Zer? Ea, agian aipatu zula, baina ea esan duzun alez. Zure familiak badaki bilabetetan... Bai, inor ez dago kezkatuta. Zure familiak ez daki bilabete bueltan zure bila doazenean bizirik egongo zaren ala, ez? Ez hori bai, baina ez da... Antzaudela, bai. Batzuetan dilema hauetan izaten da, desagertuko zinake 3 hilabetez esan gabe... Dakite, banoa bilabete, inkomunikatuta, egon lasai. Baina, bilikok, bilabete deitu gabe egoten dira askotan. Bai. Abixatu garret goen. Bai, baina esan imaginatu, baina zure gertu egunero ikusten duzun pertsona hori, izan daiteke bikote, izan daiteke ama, izan daiteke semea, dana delakoa. Pertsona horrek balin badakian gaudela, horrek ere erraztu egiten du dena. Ze behintzat ez dago jendea hemen zure bila, zure herrian, hemen zu desagertuta ongo bazina bezala. Nik uste dut, hauetan azkar esaten ditugula baietz, egingo nuke, bai noski, diru gutxiagoren gatik ere egingo nuke, baina gero errealitatea dela, askoz gogorragoak direla horrelako erronkak. Kontua ez da inbesten ezako dirua. Nik egiteko gai banintz, 300.000, 500.000, milioi bat edo 2, takit, 2 milioikin banatuko zu, eta 300.000ekin, igual gutxiko banatuko zu, baina, igual ditez, kontua da bilabetoiek igarotzeko gaiote garen. Hemen entzule batek idatzi du, nik nahiko garbi ezingo nukeela. Batez ere planteatzen nahi izeanakin. Izatez gizaki sozialak gea, eta beste inorrekin komunikatu gabe otea horren beste denbora ustet zaila dela. Eta egia da, bilabetea priori ez dela asko zure bizitza osoan, jarraitzen du idazten, baina... Inigo goza bat, bilabete horretan,
Ez dago eguraldiaz kexatzen den jenderik. Eneko, ez dago abantaila. autobusetako ume zalapartatxurik. Eske nik hasieratik esan den, nik diru gutxi gogatik, otirurik gabe. Eneko ordaindu egingo luke. Eneko bera jarriko luke dirua joateagatik bi hilabete bera bakarrik. Bakarrik eta komunikatu gabe egotea oso gogorra iruitze zait diote hemendik. Hala da. Baina bueno, horrelako erronketan behintzat, orain agertu zait azkeneko egunetan beste horrelako galdera bat, eta... Bakitzen. Bai, dutxarena. Bueno. Hori iruitze zait barkatu, Barkatu, bai. Entzuleari orain azalduko diozu. Nik aurretiko esango duan gauza bakarra, da zaplastekoak falta direla gure gizarte honetan. Nik atzo ikusi non bideo bat. Bueno, egunak nera matzan ikusten, zeo bilela pertsona bat galdezka kaletik jendeari, 100.000 euro ematen dizkizute, dutxatu gabe pasatzen duzun egun bakoitzaren gatik. Zenbagarren egunean, zenbat egun iraungo zenuke dutxatu gabe, jakinda egunero 100.000 euro jasotzen dituzula. Eta orduan, ikusten nituen bideoak, jendea esan ez, nik 4 egun, bai, aste bete, eta atzo ikusi nuen bideo bat emakume batena, eta esan nuen, hause behar nuen nik, bideo behar nuen nik, emakume horrek esaten zuen. Ikusi dut, galdezka zabiltzatela, 100.000 euro egunero dutxatu gabe. Gauza bat esango dut, niri? Bueno, munduko osasun erakundea etorri behar da esatera infekzio bihurtu naizela. 100.000 euroren gatik, ez naiz dutxatzen, ez astebetean, ez 2 astetan, ez 3 astetan. Niretzako alare. Ez hilabetean, eta benetan etorri behar dula munduko osasun erakundeak esatera, ez dakit, koronavirusaren zepa berri bat sortu dela nire gorputzen, eta orduan dutxatuko naiz. Baina jendea zegezu. Bai, aste bat, esan ez. 3 egun, kontua beste bat hemen, ezako plan. 3 egun gratis ititu. Hori da. Eta aste bete ere ziur baiet. Nik uste 2 hilabete, karabaraitako batean dutxatu gabe, lasai asko komitzatekela. Niretzako hemen dago planteamenduan arazo bat, eta da, 100.000 euro asko dela eguneko. Galdera 1.000 euro egunekorekin egin izan balitz, emaitza fidagarriagoa litzateke egia da, nik 7 egun dutxatu gabe pasata, 7.000 eurorekin, eski zatzago nahi diru gehiago ere. Bai. Eta tapiko aurreztu duzu, beste etxe horta joan gabe. Hori da. Baina nahi gustatzen zait beste etxe horretako erronka. Eta egon naiz asko bakarrik, naturan, jendearekin komunikatu gabe egunetan eta bar, bilabeteekin enagoain konbentzituta ze pasako zan, Itxigan momentu bat erotu egiten zarela. Nik adibidez, uste dut gai izango nintzareteko hori. Baina bai egia da, ke izango zirela une super gogorrak. Hori da. Eta aldi berean, une batzuk astezinak ere. Ziurrenik. Ni uste iritsiko zela momentu bat, mugarri bat, non hortik aurrera, momentua aztezin eta goxorik etzen egongo. Ja, sufrimendu giroan egongo zinateken. Nik uste gertatuko ziala gauza batzuk, zuetoreko zinela honetan, eta inoituta gaude grabatzea, arrazikatatzea, zure lagunak ez zizuela sinistuko nik uste. Bai, eta hormonalki ere aldaketa asko sortuko lirateke. Egia da, kirola egiteak eta naturarekin harremanetan egoteak alde, giza kontakturik gabe, giza hotxa entzun gabe, bukatuko zenuke bakarrik hitz egiten oso azkar uste dut. Nik eta ez dakit, nik aingarbi ezetik usten, eta hori, pasaditut tarte luzeak, behin pasan ditun 48 ordu inkomunikatuta, eta hemen Goiuri Manol eta konpainia, ari ziren nire pianoa, instrumentuak, furgoneta eta banatzen beraien artean, asumitu zilanengoela. 48 ordu inkomunikatuta, Tajo garailean, mendi universaletan, piragua batekin, zala normalena momenturen batean inkomunikatuta egotea. Baina, esan dugu hemen, jendeak badakila nontza den, eta listo, ez? Zue pasen egiten nun nengoen. Ez, momentu horrentan nontze zen den ez genekin. Hori, ez dakit bilabete agian bai, baina nik ziur-ziurren nuke esango alegia apostu bat balitzen nuke onartuko. Ez, nik esaten dizuet, hori. Gratis balin bada, saiakera egingo nuke. Hauek direla, erraz esaten diren gauzak, eta gero, benetan, ez, eta ikuste dut pandemiak ere hori erakutsi zigula, bakardadea oso arriskutsua dela, zentzu askotan, mentalki eta fisikoki ere bai, eta bueno, behar ditugula interakzioak, eta agian momentu honetan gaude kontrako egoeran, interakzio gehiegi izaten ditugu, eta horrek ere, aztoratu egiten zaitu, eta agian informazio gehiagi daukagu buruan, eta momentu batean agian lasaiago egotea, hobeto etorriko litzai gukela, baina uste dut, interakzio soziala guztiz beharrezkoa dugula, eta... Nik uste dut,
Bai, oso garrantzitsua da, nire kasun behintzat, papera eta arkatzak edo eraman, Bai. sorkuntza prozesu batean baldin bat zaude bila, bai kirola eta ateratzea eta ezakit zer. Baina sorkuntza prozesuetan gaudenean, denbora eten egiten da ere. Ez dakite musika konposatzen edo obra bat idazten edo zerbait. Lagungarria izango dela. Ez dut esaten hor dago soluzioa, baina bueno, askotan galtzen duzu orientazioa. Eta gero, ohitura kontuak daude. Argatu hemen erronkari gabe eta ez 200.000 euroren truke eta hori guztia kontuan hartu gabe, Euskal Artzainek mendietan pasa dituzte denboraldi luzeak bakarrik eta bueno, artzain horietako batera ematen balin baduzu horrelako erronka batera, bueno, ez da nahiko desberdina izango litzake hori, edo ez dakit, eramatea gu egunero gaudela, hizketan ez dakitzen bat pertsonekin hemen irratian. Zalantzari gabe, alegia. Uzut fisiologikoki eta egingarria dela garbi dagola, beste gauza bat norberak nola kudatuko lukenze. Bueno, gure bizitzetan horrelako erronkako gorrik euki gabe, depresioa zoritxarrez askoz presenteago dago, nahiko genukeena baino, ez? Eta ziurrenik garai batean zegoena baino, beraz, bagara, neurri batean kapazago gauza askotan, eta hori era berean aulago ere gauza askotan, ez? Eta uste dut bakardadearen kudeak eta hori ziurrenik badela gaikola delikatuen horietako bat, baina bueno, nahi nuen zuekin hau eztabaidatu. Julen Unanoek esan du, bera dutxatu gabe egon daitekela plaktona izan arte. Hori. Nik zure proposamena buelta. Vale? Jutegea, bigarren kafeako partai guztiak etxe horretara. Yes. Zenbat barkat hasi berriro? Egun bat. Bigarren kafeko partaideak. Zuk aipatu ezun etxe horretara, zenbat aguantatuko genuke bakoitzak. Baina dena batera joan da? Denak etxe berdinan. Noak esan du ez doa laia zuzenean. Barkatu. Igual bilabeteak eta eharki bizita gainera. Baina, doainik esan duzu. Imanol bialduko genuke eiza egitera? Claro. Niruakin. Ni galdera, denbora da galdera zan. Zenbat aguantatzen dugu? Dutxatu gabe o dutxatzen? Bizitzan normala iten. Dutxatu gabe gaina. Nik uste, ordainduta bagaude, alegia, bilabeteko porraldi ordaindua etxe horretan, eta ateratzen da hortik, pare bat pelikula, 3 disko, 4 podcast, Benetik. Antzeko zuzer, bai. Trago batzuk, alkola ezken nuke eukiko, Xai? Bakarri gaude. Baina izatzera joango ginateke. Joan bai, eizatu. Asko aldatzea diruan faktoran arabera, ni ustez. Batez ere hau, batea juteak gu. Eske batea nahiko gozarresa da. Haizut, bale. Bueno, alko genuen bueltatu bilabete eta gero igual bigarren kafea jaetzen ongo, Eneko ari da pentsatzen, nik labana zorroztuko nukeen pagatiaren atzean. Ez. Nik genuke... Ni jungo nitzake eta... Ez da inatzeko, Gengo nitzake iskin baten, nuke gauza hondekin go, eta kekillo. Egia da, biraietan taldean, bigarren egunean ondo, laugarrenean bastante, zazpigarrenean ja astentzara pixkat zure inguruaz nazka egin egoten, baten bat petraldu da asko, horrek petraltzen du beste norbait. Ni zazpigarrengoan hartzekin lo egiten hasiko nitzake. Gu joan izan gara udaran lagun kuadriakin eta bastante parasito. Eta laguna direla, Haze, eta jendea zareten. Afariekin, jendearekin itzaiten, playa, piztina, astebete eta gaizkas, Bueno, ez dakit, jarraituko dugu eztabaidatzen gai hauen inguruan. Nire gustatzen zaiten, norberak ere ze espero duen bere buruaz, jakin badakit errealitatea eta norbere ez dakit asmo edo sentsazio hori oso ezberdinak direla. Gero egoeran kokatuta denok ere ez dakigula oso ondo nola erreakzionatuko genukeen eta gainera, egoera guztietan ezkenukela berdin erreakzionatuko eta gure bizitzako momentu guztietan ere ezkeniokela berdin eutxiko horrelako zerbaiti. Beraz, interesgarria iruditu zait. Xabi, eneko noa, eskerrik asko eta biharetzareten ez egongo. Bueno, Xabi zalantzan. Xabi, nahieran biharkoa, baina besteak astelen arte. Astelen arte orduan. Zaindu asko. Sekretuek ez diez esaten belarrira be kantatzen du Marenek kantu honetan eta guke gaur sekretu asko kontatu ditugu, baina gauza gehiago ere jakin nahi ditugu eta Urepelera salto egin nahi dugu. Bertan Pegi Lekuona lankidea dugulako. Pegi Lekuona, egunon?
ondo gabiltza hemen gogoz zurekin bat egiteko eta jakiteko ze giro den Urepelen oraintxe aipatu dugu Euskaltzaleon martxa abiatzekoa dela, Iruñean larun bat arratsaldean izango duela nolabait bateratze eta mugarri nagusi, baina abiatu eta martxan jartzekoa dela eta bertan zarela, nolabait egun hauetan martxa hori jarraitzeko. Aizu, oso ibilbide ederra da, eta uste dut, egun hauetan, egun hauek igarotzeko, ikaragarrizko plana ere iruditzen zaidala. Aipatu diguzu lehen, saioaren hasierako konexioan Pegi, auritzen egingo duzuela lo gaur, ez dakit zuzen ari naizen, baina hori dela gaurko bidea, ez da? Martxan jartzekoak altzarete. Aizu, jartzaitez oinez konexioak heltzen digun arte zukutuko zaitugu. Pegi, sasoian zaudezu oinez eta mikrofonoari helduta aritzeko, ez
Hori da, probatu beharko dugu eta estaldurak albidetzen digun bitartean, orain zoragarri entzuten zaitugu, beraz, baliatuko dugu hau aipatu dugu Auritzera gaur, Esteibara aipatu duzu, Iruñerako iritsiera noizko dagoen programatuta ere, badakizue? Beraz, plan ikaragarria, Iruñak larun batean biziko duena, baina uste dut plan horri zentzu ematen dionak bidea bera dela, Pelli, eta martxa hau horrelaxe planteatu da, nolabait. Hainbat aldarrikapen egiteko eta aipatu ditugu lehen ere, baina azpimarratuko ditugu, zen martxa festa giroan osatu nahi da, eta horri garrantzia eman nahi zaio, baina festa giro horrek aldarrikapen pisuzkoak ere baditu atzean, nolabait Euskararen pizkundeak ezinbesteko dituen oinarri batzuk edo, azpimarratu dituelako antolakuntzak, ofizialtasun osoa, jauzia hizkuntza politiketan eta euskal zaletasuna, eta hauen inguruko aldarrikapenak uste dute egunero bide horretan zehar egiten joango zaretela, pizkunde berri hori eragiteko, baina Iruñara heltzean jakin ere badakit pregoi batzuk, hainbat euskal gizabanakok parte hartuta pregoi batzuk ere irakurri egingo direla, mezu batzuk helarazi nahi direla, eta horre izango ditugula, ez nolabait astelenean biltzeko eta hausnartzeko moduko adierazpenak, baina hori ere gertatuko dela Iruñan, alegia, festa bai, baina espazioa hausnarketa eta aldarrikapenerako ere egongo dela. Mobilizazio jendetsua deitute Iruñako kaleak betetzeko eta betetzeko bide horretan zentzu emateko gaurtik abiatzen ari diren martxak Urepeletik abiatzear eta Pelli lekuna lankidea. Bertan Pelli konfirmatu guzu, dagoeneko oinez ari zarete, dei horri erantzuna ematen ari zarete, martxan zarete beraz. Pelli lekuna ez dizugu minutu gehiago lapurtuko, gozatu esperientzia eta bidea, bihar berriz ere bigarren kafean zurekin bat egiteko aukera izango dugu, eta kontatuko diguzu, gaurko iritsiera hori, Horreaga igaro, Auritzen gaua pasa, nolakoak diren, eta bide batez parrandaren audiotxo batzuk ere grabatu eta helarazi nahi badizkiguzu, bihar gure entzuleekin elkarbanatuko ditugu. Eskerrik asko, Pelli lekuna. Entzuleok 4 minutu erdiko 12etarako eta gaur goizean bertan Pelli lekunak ondu duen kronika entzungo dugu, nolabait kokagaite zen, aipatzen ari garen euskaltzalen martxa honetan aipatu dizuegu, larun bat honetan Iruñan burutuko den martxaren atarikoa, gaur abiatuko dela, gazte euskaltzaleen sareak antolaturiko Urepele eta Iruña arteko martxa, eta esan da bezala, Pelli lekuna bertan dugu, baina gainera, goizean prest utzi digu, gertatuko denaren kronika hau protagonisten hitzak tarteko. Ekainaren 11tik 13 3 eguneko martxa burutuko du gazte euskaltzalen sareak Urepeletik abiatu, Auritz eta Zubiri zeharkatu eta Iruñan bukatuko dute bidea euskaltzaleon martxarekin bat eginez. Gazten konpromiso indartu eta euskararen aldeko pizkundea berriz ere kalera ateratzeko garaia dela aldarrikatu dute. Ideia korrikaren inguruan sortutako indarrek probesteko asmotik abiatu zen. Izartzu Bilaga, gazte euskaltzalen sareko kidea. Korrikaren inguruan metatu ziren indarroietatik pixka bat nahi genituen aprobetxatu eta ez dakit nola heldu zen martxaren ideia, baina pixka bat kontseioak deitutako euskaltzalen martxa horrekin bat egin nahi genuen, gazteak horren baitan mobilizatu nahi genituen. Martxa 3 etapetan egingo dute, lehena Urepele eta Auritz artean, hain zuzen, harrera gosaria jasoko du gazteen martxa Kaldudeko bailarako herrian, ekimen abian dela, urrengo geldialdia Horreagan egingo da eta mural Margok eta Auritzen. Bigarren eguna izango da luzeena, 24 kilometroko etaparen ostean, euskalgintzan diren Ipar Euskal Herriko gazteek beraien rolaren inguruen hausnartuko dute. Xedea parte hartzaileen arteko harremanak eta aldarriak uztartze izango da. Helburu modura, gure artean sareak sortzea, baita izialdea eta
batez ere aldarrikapenerako espazioak sortzea, baina horien artean ikusiko ditugu mural margoketak, kontzertuak, bisita gidatuak adibidez Orreagan. Martxa larun bat eguerdian iritsiko da Iruñera, harrera jasoko dute, ibilbide osoa burutuko duten gazteek. Entzuleok Euskaltzaleon martxari jarraipena egingo diogu etxe honetan, naizen, garan eta naiz irratian noski, eta apelileku ona lankidea, testigantza hoien, bizipen hoien eta bide horren lekuko zuzen izango dugu, baita biharko saioan ere, eta noski gainontzeko etxe honen erabide eta plataforma guztietan, gertutik eta lehen lerrotik biziko duelako, abiatu berri eta zuzenean abiatzen ikusi dugun martxa hori. Maigorostiaga pozua, agurtzeko ordua iritsi zaigu? Galderak, zalantzak, sekretuak, saio ederra gaurkoa. Ederra zalantzarik gabe, eta ni daukadan zalantza bakarra, eta galdera bakarra oraintxe da. Ea Mike non ordainduko duen kroketa Goiuri. Hori da, galdera existentziala. Goiuri, bihar goizeko 10:05 hemen ikusiko dugu elkar gure entzuleekin. Bai, bakarri gainera. Bueno, hainbesterako ez da izango. Entzuleok hementxe Oiana Maritoneraken beren laguntzarekin onduko dugu. Biharko bigarren kafea. Orain agur esateko ordua, esandakoa informazioaren txanda orain, hemen naiz irratian, eta bihar, goizeko 10:05 kafea gurekin. Salgara, xorieri, mintzo diren xoroak izango. Betiko Zuhurrago, gara izango, xoriekin mintzatuz gehiago. Mendikate honek lotuta. Keep calm and bigarren kafea.